Ongetorri dan hori. Arikue da. Gazti de pasati, kostadatxo, Bai, hemen zauz, itxukirratian, 106.0, kanoneko puntetik mundekako gasolinera arte. Bestela, itxuki.eus, Antxek esan motxatik gero, hasi baino harin gure tertuliaki diri nondik entzuten dozkuien. Gauz, geugaz, Inigo, Benito, Leinara. Bai, Kaixo tertuliakideak. bai, Zelan zauzie. Egunon. ederto baten. Atzi baino harina aurre kontuek eta beste gai batzukaz, hemen gutxuti erakutsi, harin, bueno, geure hackerrak bota dozkun datuek, zaskanien datuk rebisekulez gaur bai, datuek ingu, ze gana oso kuriosuek diez, itxukin handi dauzen entzuten, nik ez tozakin, bai antxadenez, bizitari bakarrak eta konexioak. Bizitari bakarrak diez, oso ondo argitxu doz gaur ezitalek, zuzuez taberna batera, da eskatu denzu, tortille patata tortille, eta kafesne bat. Orduen, bi gauze eskatuzuz, bai bakarra zara. Horregu dago esan, genti daula sartxien. Inigo, zeurelez, denpora guztizen sartxien aplikazioa, bai pertsona bat zara. Vale, konputu itzeko. Da zungo gara, zuzenien, interesantinara, zeue, jakin dizuen, zeuen nondik entzuten dozkuien, bueno, gorantz guez, antxadenez, bai Euskal Herri maien, da, bai, oso kurioso ikusi dut, datu honek, jametik deusi bidiez, amen, bizitari bakarrak, zergaitiak, konexio, amen. Zebakizu, Indonesiatik behon zan, non horre eurien txuten. Bueno, geolokalizazio aldetik, eta herrize kontuten okintze, bitutxo? Madrilen. Ez tozko okingo monitorizeten Ayuso edo... Interioriko ministerizu. Ahí está. Horei oso bogan dauen CNI, no? Gero, bueno, bai. Gero Bilbo, Euskal Autonomia Erkideguen, Barcelona, gero Gasteiz, Dolosti, Zaragoza, eta Bermio, amen, bat, bi, iru, lau, bosei, zazpigarrentxo. Bueno, Barakaldo, bai, bai, Paris, Santiago, Miami, hau da, hantzek ikusko zitzi da Radio Gardenen asuntu gaitxik. Eskualdiek bai, eskualdiek. Oba ez tapa, hemen Bermiotarrez eta euskera zinze, espadan Euskal Herri zelenengoko baia, zitsi gauzen hemen. Da gero estabe Madrile. Gente asko biziko dan Bermiotarra? Bai. Lanin dauen, neiku jente dau Madrilen lanien, Bermiotarrak, Bai, gero, igual hori dako zedatxo, euskeraz, morriña. Bai. Bueno, gero, Katalunia, Andalusia, Valencia, California. Estepa. Bai. Eta, hori, ez galdu. Poland, bai, amen. Poland. Bueno. Eta sarrerak. Bueno, Espainia, Euskal Herrize, United States, honek beste CNI, honek FBI dago, Aurre pai kontu zen, arek urrubiz guta ikutizta horre. Bai, hemen kakatize ditxuten txaguia. Ez esatik etxik beran izena, kakatize, bai, 2008 dauela pañalakaz da, edo hori dinoi. Eta hemen 10 sarrerak. Hemen da hori komentaizu, Bai, eskotek esan zaun hemen amerikanuek, bai. Eso es. Radio Garden, hau da antza, potentiena, gero zau inigo Android egaz eta hori, iOS, Chrome, Firefox, da bestiek. Da, bueno, da zungo gara esaten sarrerak izan. Bai, gaur, bueno, agertu dele zaurre
geure bermioko gaizeku duzamekuek, geuriek, eta horre kontu edakuz maiganien. Esteipa, Benito, guzu bota zeure sarreratxue? Inigo? Normalin beritu zaten da alkatia. Bai, badakigu ondala aurre, eran oporralditzen. Pasatxatez, apurtxu bete... Zukusten ze moreno dauen, beti zango berata. Bai, bueno, hametako zue. Zerbitzu publikoko, gura hausien neukirakurri apurtxu holan, ganetik. Urte honetan, 30.685.980 euro. Komak be garrantzitsu diez. Sentimo, 81 sentimo. Ahí estás, bai, sentimo euroko. Euroko. Lehentasunak argi finkatu, oinarrizko zerbitzu publikoak sendotutie, haurie da garrantzik izen emoten txena edoren eta ekue, aldi berean etorkizuneko proiektu estrategikoak martxan imitxie. Eta, bueno, dinona, Nadia Neme, Somali Bermioko alkataren hitzetan, herritarren ongizatea eta gure jardueren ardatza. Azpimarratu da boi, kalitatezko zerbitzuak bermatu nahi guda hobilakon, 2006-ako. Ilusio handiko proiektua aurreikusi ditugu, 30 milioitzu. Diru sarrerak egonkortasuna ematen dio aurrekontuari, iturri nagusize udalkutxa da, 14.927.660 eta horrengo datxo gehitzu, zuzeneko zergen bidezko bilduko diren 4.472.500 eskonez zifre, nina jakustumreten irakurten, Gizau dize, bai, bueno, 4 milioi baino, sasuna baino, bai. Gero da katxu, totala, azpizen. 12.000.000, bat. Dios, parkatu, uf. Ez que behin hori esan zauen, Hilario, que bai inbertsinu zema da, danik, hemen, bitu hau zingoten, berau sartun da aztertu, kalderak itxeko. Nik inbertsinue, hemen ez dakitz ikusten garapen ekonomikorako zaiak, udaltzaingoak... Gero zaieti zaiera du, zaten ze partide emoten txon zailbako txari. Bai, ez da bat albat, inbertsinue, zin zauen gauri galderie, esan txaten topakotela, bai, enai izan kapaz. Bueno, diru asko gitxi, hori uste ez dala ez da bai de bat, ondo txarto erabili, bez, no? Hemen da gauzena putxo eta aztertuten, ze biharri izan, hauri izan leike gehizen mamine eta, bueno, ez daipa. Nik punto bat ikusten dut superpositibo, aurrekontu honetan batez ere udaltzainguri emoten txoien hori partidie, urtiek ondi ez, hori, kondizinuek ez dizezan onak, ez daitxe, onbazarin inoiz bertan lekuen, bai, bueno, nik ametik benetan zorion duten dut, porque benetan esan daia eskertuteku eta beharrezkue... Zu onzarara bertanela? Bai, onai. Gaue pasaten edo? Ez, bueno, neure lehengo lana gaitxik, bueno. Bale. Nik erlazio direto bat okintza dut eurekaz, eta orduen beti izatezan duten, ez da? Ze lako kondizinutan ondizen euren egoitzan, ez da? Bueno, pentsaten dut oso positibu dala. Eta bebai, beste partide bat bebai, mondozte, pentsaten dut hori positibu dala, berdintasun zaiara bebai, emoten dan hori partidi, ez da? Da ganera esaten dau, zelan nengo dalan sortu emakumen etxe edo txoko bat, ze batzutan olako egoerak takuzeniko, herrizen o lokezea, imitzen daueniko apurtzuet, Andrien babesa, ez dokure alan feminizetu, bueno, ulertuteko ondo, hori babesa apurtzuet hobeto eurek okitzeko, zelan nengo dauen etxe bat edo txoko bat bihurtu, no? Eurek okitzeko beran, eurek espresateko euren egoeri, eta hori dana, orduen, bebai topaten dute
positibue, bestipe bai, beste arrutan be bai, da gero etxe bizitzan horrek etxe bizitzak engo dauina pe bai hori partidi be oso positibue topaten dot, dakun arazoa zerrezen jenti kalkieteko etxiek eta bar, ezta? Udaletxetako zen etxiek zelan bihurtuko dauen errentan imitzeko, jentiri emoteko aukerak errentan txuteko eta apurtzu beti albadan hori egoeri apurtzu bete hobetu. Orduen, gauze positibutako zonek nik alan ikusten dut, neure eritzize. Nik horri ikusten dut dena da, horre kontutan, hor dauz, zenbakize, amerazten magarak zenbakizekaz. Ez da esaten ganera, errezabe jentik egolertzeko. Orduen, nipentsaten logikoena da, eurek emonda bini alako, ez da? Plenu amaitxutek ero esan zauen, dauela, nik argi godutena daitzi, nor dauen ze alderdi daun barruen, presupuestu erabatera esaten diz, hori logiko, ez da, bakotxatako, beran helburuek, beran programi presenta dau, eta bakotxat, hortik eretuten dau. Eta hormein kasuen dauena, eta honek, esan dauina da, erdigunien herritarrak gure dagoena ipini. Horren, herritarrak parateko erdigunien, tema sozialak atizun diez, ikusten da, tema soziala, berdintasunen temie, etxe bizitzana, zerbitzu publikoena, hauzubetako inbertsinue, segurtasuna, lehen komentatu zuena, eta gero, garapen ekonomikoa. Ni pentsatzen dut hori dala importanti. Gero, zema kantidade sartu dut bien, argi dauna da, hori bultzatu den jundizela eta kantidade handizenak horretzak hausetan. Ez, dinozun moduen, ez dau desberdintasun handirik, igesik dautenera, Saile baten dau desberdintasun handizik. Igez beudal bardin esan da. Bai, ez dau. Eta saile guztietan dauz, gitzi gora bera, antzera esatilez. Zeu zer gehitzu hau beste batutan apuraputxu egitxo, baten daue desberdintasune handize. Ez da izeren buruz izango da, laguntzan buruz izango badan. Lehen komentatu ganera, lehen komentatu. Irigintza eta ingurumen zailan dau desberdintasun handi bet, 1 milioi batekue. Zeren buruz izango da, Irigintza. Behar bada, igez hor diru laguntzak etorri zirenak, hor egon da... Europatik etorriko laguntzak, ero... Seguroen aurzi, ez. Bai. Seguramente. Eta gero gauze bat, hauetxi ez da bezerreza. Vamos a ver, ez que guk kanpotik gauzenak zerrez ikusten du, ez da? Bai gero, hau dana eruti aurrera, Bera etxeko bakarrik. Etxeko eta gero partidek errepartiteko zaietan, oso gatza da, orduen, ja aprobati, ja topaten do, ja, benetan positibue. Ez dako sensazinue dala zuluek tapa. Zuluek tapaten jun, ez da? Dakuzen behar izanak, kudeatxie balik eta bien. Horreri txatitxuko legizan, zulu eta patienik. Neuke, Zuluek eta pati izango legide partxik imitzi, partxik. Partxetik aparte gero, hainbet gauze. Azaldungo nahi. Nik lehi dutenatik amen. Behar izanak, beti izango dizela ez gizau. Bai, es que esaten dana, nunca llueve a gusta de todos. Igual Marbellan igual ez da bekin hori arazue. Herri guztizentzako ez da izango zenbaki honak, ero aurrekontu honak, Batzuk atako daue keskak eta azkenien... Eta Benito kintzauen puntualizazio super garrantzitsue da, osea, bardintzen nor paraten dan. Bat para, besti para, azkenien eurek aldaui modu neitzen daue. Aldanik eta hobien. Horain beste gauzu bat esango txute, Ainara. Ez da aztena guztata, sarritzen esan dut amen. Ez daue elkartasunik herrizen inoiz be. Herrizepi dago elkartasune. Da onbilegide adostasun gizau. Partidun hartin be bai. Alper batak uro beste gubazaran. Errizen alden bidela beti lan. Hori bat emaino gizau, komenta dotamen, Benito. Bakizu eta. Niri aurrek emoten doztea amurrue. Izan zulen, alderdi bakotzatako, beran Bai, programie, ulertute. beran ideologize, orduen, non plasmatzen da hori, aurrekontutan. Horregaitzik, baskotan, Gauze batutarako ideologizek txinbilek idula mandan. Herrizen alde egin bihar. Herrizen alderako, danan arte. Ados nago, pasatzen dena da,
hori, igual bazu ez pasauz, lehen egondan alderdize, orain ez dau, iguale gauzo batzuk berak usan dauna bultzatu, orain ez diz bultzatu zen, eta bultzatu zen izbeste batzuk orduen ez dago ados. Orduan, bueno, ni pentsa dut importanti dela aproba egin dizela. Aproba egin dizela, ze badauz. Hemen inguruko herri handi bape bai, zelan ibilidan urtietan aurrekontuek aprobari, bueno, hemen aproba diez, eta ni pentsa dut hori importanti dela eta aurrera ziretut idakoila. Eta gero, itzen dizen inkesta guztizetan agertzen da etxe bizitzana. Eta logiko da, ez da, jente gaztizek, kudau etxe bizitzi okin, eta dauzen presizuka ez eta bar. Eta, bueno, hemen dakuz, notizi onbat, da gandera gaur egon da hau Deniz Itxaso bermien. Bai. Eta Deniz Itxasok, bueno, horre badegizu, zona tentsionatu entemie, beste gunien eskatu eban plenuen udalak bori apliketie, eta orain eskatu dutxo zaurraritzari, kontun hartzeko bermio, bare mundau, sartzen da. Eta bestalde batetik, da gaur emon doi notiziz, udalak ingotxola laga, emon doainik hor dauzen terreno batzuk, bidegorri zen, berrogeta amabi etxe hitzeko VPO-kuek. Orduan, pentsatzen dut hori oso importanti dela, bueno, hori da notizia. Azken baten, bagoz pentsatzen, itzen dizela aurrekontuek eta honego ze guztizek, herrizentzako eta gunin ipinita herritarra bani pentsatzen dut gaur egunien, leko guztietan itzen dizen inkestak etxe bizitzara agertzen da. Osa, jentik, kezkantizedako horregaz, orduen, zer egin behar dauie dauzenak udalatan eta dauzenak gobiernun eta dauzenak estatuko gobiernun eta bar, hor sartun diruek. Eta lortu, VPO-ko etxegizeo egitie, eta ia gure gaztie, lortzen badauie, etxe bizitza bat okitzie, gero badakigu, gero mila arasoko ten dizena, diru elortzeko, bankukaz, etxo emoten kreditori, bai behintzat, instituzioetatik, pausuek emon, ze behar izan haukin jun herri zen, horrena, zona tentzionatuek, ia lortzen badau, presizio bajatzu die, alokairunak, eta bar, eta gero besta alde batetik, etxe barrezik editie. Da behitu, gaur urten da horrek, gaur egon da Deniz Itxaso bermeon, eta, importanti da, ez da? Gaur edo eguaztena, non zan? Ez gaur. Eguaztenan. Gaur ez da eguaztena ba. Gaur da eguaztena. Uitzi. Errazoie, bai. Gaur eguaztena da. Barikunen txungo dalez. Goizin ukusio neupe notizize. Bardintze, eguaztena grabadu hau, eta barikunen txungo zi. Auri. Nos ha saltado el tiro por la culata erderaz. Orduen, asuntu da gaur egon dizela, eta hori berriz ebe, gaurku da, eta importanti da. Eta oso garrantzia. Gero igual biztanlarizeri igual galdetuten zazue, ados hauz, ez? Baizke, klaro, bakotxak beran pentsamentu dako lez da, berantzako zen necesidade dako, nezke danakaz ezin jaurrera eruen. Geizen entzun dena da, batzuk itxetzen dabila, kajie beteta da, bestik itxetzen dabila utxitxu. Bueno. Bai, azkanien, okintze konduten nidek zauna, da nik ikusitxonek zifrek, kajie inoiz ezin zekon, ahorra bai, noperak etxien, bai, udaletxe baten nik gatz ikusten dut, akusen behar izanakaz. Zuek zelan ikusten zui hori. Ganer, hori berbie, motxa da, oso motxa. Motxa da, hori utxikargak utxik, ezke, pentsaten dute... Ez da inon guztoku, pentsaten dut, no? Utxik ezatie? Bai. Utxik? Bai. Ze profesionala eta usudalien hori etzen dauinak lan, eta ordo askoko lana da. Nik dingot bakarrik ikusiotena. Bai, gutxote zan. Neupe ikusiote. Ez da, pentsatzen dut, neure opinio da, Osa, azkanien... Amak esaten txunien, ezu horrez, ebez. Etako zu... Ja. Bai, horrei kontu nartu behar lana da, udal bat teiketako aurrekontuek. Eta alegindu behar da, ondo gestionati horrek aurrekontuek. Eta ondo gastati horreduek. Eta zuk gazta bat oso, okidozuen aurrekontu guztiz urte baten, dauzan gestiona egin duzula. Ez dinot, gero ikusiko da, zehitzen danin gero, otzailean edo martxun ingo da, ia igezko urtie zenbat diro galditzu eta, horra gertuko da. Bai, pentsatzen dut, gestio egin behar dela, gastata
partidek aldizen guztizik. Gero atako da balorra. Gero ez diz gastatzen partidu guztizik. Balorra gero ateitzen da. Eta gero bidin, gauzek agertuten dire. Ni beti izaten dut, da aurrekontu bat. Aurrekontu bat. Bera berbitino. Bai, gero hemen dago bestego, zebanik maireratu gure duzena. Da udalkutsakue. Ia. Aurrekontuek nondik ataratzen da dira aurrekontutarako. Bat, herrize pagatzen dauen etazak eta prezio publikuek, alde batetik, eta bigarrena, diru laguntzak. Datozen, diru laguntzak, eta gero udalkutsa. Diru laguntza batzutauz, datozenak edo gobiernotik, edo diputazioen, bai gero, udalkutsa da, fijue dauena. Eta hortik sartzen da diru gizena. Hori da diputazioak emoten txona. Udalkutsa deitzen da dirue datorren da udalatara. Zer badakizu, diputazio gero, emoten txobe bai, jaurlaritzari dirue, reparto holan da, ze nokitzen dau, no rekaudaten dau diputazioek. Orduen, hemen dako udalkutsa, eta udalkutsak itzen dau, baremo batako. Zelan emoten jatxon diru herri batedi. Bai mitzen dau, baremue eta zuritokaten jatxon, enbeste. Bai, klar, hau baremo insana da, ez da izen bat urte asko. Eta, klaro, gauzek asko aldatu diez. Errezek aldatu diez, alak guztiz. Eta gero dako hemen, sasoi baten ipentsaten dut, haulan esan behar zala, bai gaur egunin igual sobrevalorata dauna. Eta da Bilbo. Osa, Bilbok hartzen dauen dirue, konparata, beste herri guztizikaz, da esagerazioa. Esagerazioa. Zeitzi, sasoi baten egon zan, Bilbo, kapitzela, bale, hiriburue da. Eta, hor, gauzasko behar diez, etorzan, enpresa zarratu ziren, gero, bitu zelan daun gaur egunin Bilbo. Zelan, ze politxo dauen, ze madiru gaztada. Horretara, danetarako, bemutzatxui diru asko. 751 milioi engurtien. Hori da. Pasan urtien. Orduen, ni pentsatu dut ez da logiko, gaur egunin ja, jarraitute horren beste hartzien bila. Barriztuen bilekide, aktualizen bilekide. Ze ikusten bada, proportzioen beste udal guztizek hartzen da, bizki guztikoek, ez dako zer. Desorek antize da. Eta batez ere, herri txikizekaz. Gu eskara txikize, bai handi-handize bez. Eta orduen, ni pentsatu dut hor desorek antize daula. Orduen, nik ingoli dutena da, gero esan dutena, aldatu gindiz gauzek. Eta, klaro, guk esate baterako, dauz herri asko industrizidako inak, guretzako zein izan da industrik handizera. Itxuzu arrantzi. Bai, arrantzak inoiz ez da etxo monpeseta bat udalari. Da aktibidade ekonomiko bat. Bai, zeitzik, diputazio beran sasoien, makuan sasoien, dartun zaundera bagizea, horrek, lehenengoko sektorie, ez da tributeten, bale. Eta bermiok, ze industridako, ze aktibidade ekonomiko dako, oso bajue. Gaur egun ikusi. Konparata beste herri batzukaz. Hombre, zintzu konpara mugizetakona, edo sornotxatakona, edo gernike beratakona. Loiuk ebitu zerri txikitzuan da zer dako. Hori da. Orduen horin belikide ikertu zeitzik, guk ezpadako aktibidade ekonomiko, eta hori aztertu inbelikide. Orduen guk zelan... Guz izan gehiago motik hori, bai. Hartu bileki dugu, diro gizau. Tertuli baten, oin denporie, esan duten. Teruel existe, bermeo tamien, esan duten. Akordako zari. Eta egize da hori, Orduen ikusten dut, hau eskatu inbileki dela, da badakitz, dabiltze zela, hor, biharrien juntakanderalatan, hau aldatutiko zen, pentsaten dut, aztertu egin behar da. Lehen, izate baterako, ondartzi ukitzearen, hauntzepe bai, dakozu, alako bat, turismue gaitzipe bai, zeitzik, badinoie, da Holanda, ez da bakizok, edo iek, edo mundikak, badakizema lagunduen arabizitzen udien, da hainbat zerbitzu monta behar da hoien. Da gero, neguen, ez dagoen da, orduen hori da, sobrekosto batekola, eta horretarako dakoi diru laguntzak. Nik ondoto baten dut, Baina aztertu behar diez, leko guztiz, segupe, bermio modurene...
herri puntuala eta bakarrik. Bai dauena, ez da, ezberdintasune herri batzutatik, beste eta batzutan dala, ezberdintasune da brutala. Ranking bat ino, dautxe momentuen Bilbo, 751.000, Barakaldo, 140, komak ez dut esango, bale? Portugalete, 69, Basauri, 68, Leioa, 43, Durango, 45, Amorebieta etxano, 35, koma bederatzi, geurere zize. Bai, herrian dizeti, ez, jori. Mungi. Gurinaldien herrian dizeti, zorre. Hauntxeko ez, bederatzi garen. Mungi, 32. Hor sartxinko herriko. Bermio, bederatzi, garren 30,6, iru, osondo injau. Gero, Gernike, 30,1, Balmaseda, 10,0 iru. Okintze kontuten, esan dundana, Bermio karrantzak bauri, igual, directamente, indirectamente, bai. Izate baterako, diferentzi betokitzie. Lau edo pos milioiku eguk zornotxak azego, tiro asko da. Orduen, ni bai eskatuko likidot udalkutxa, hau, ze hau da guretzako importanti, udal guztizentzako. Hau ondo aztertu die, eta Bilbori, bai sepoteko horren beste. Errepartu ekitatibo hau Ekitatibo Bai, argi da guri. Hartun dauelako, bai, ez da igual. Hartun dau, injaubie... Hartun dau diropilu. Eta ez dinote, hiriburu modure, ez da urokin bihar hori argi ikusten dut. Bai, egin jau, zeintxekuek, eta orain ez desberdintasun antizera hori inbileki dela. Eixu, gobernazu herri guztize, da zeitzi segidu bizu horren beste hartzien. Igarten da, zuzenin Bilbotik, bai, zelan dauen infrastrukturek. Gauzi da, gero, esanen bikotxu zela, diruek gastaten badauzen be bai. Karo, batek erun bikotxu ze... Bilbon diru asko gastaten da. Da, koien guzti... Bai egize da. Lehen derrigorrezku zan, eta orain derrigorrezku da, Benito. Hombre, ondino behitu zer da biltzez, ontsa eta biltzez, hain basona, osta bere kale guztiak altzaten, eta emitzen oinezkuentzako. Osa, dauz egiten, eta horregaz dauz, ataratzen kotxiek obra publika edo... Gentie, arazutie, zerbitzu, autobusetan eta bar, eta eskotxe zerabiltzeko, eta bueno, hori nik ondotu bat autoridana. Bai, herrizek, eta Bermiolako herrizek, nipentsaten dut, dirugize hartu biliki dagoela, udalkutxa. Hori dala, nire reivindikazio hori da. Eta gero dau beste kantidade bape bai, biztaldiek okintzu aukeri be bai, botateko zetangudun hori dirue. Orduen, betiko kontuen, no? Errezadak ejati ebe, gero dauen parteidetza, okinin bidudanok. Eskasa esaten da. Ez bai parkera, bai, zuk sosketa zuzu parte hartun zu. Orduen, horbe herrizek... Berbeo bai zuzaten da, no? Herrizek aukeri dako. Total ados esan duzu. Gero, etxarrena da, horlako kara, ez da askotan. Igez urten zaun eskola publikuri, galditzu de politxo y tal, da gente, da zitzik egon bidatxo. Auri. Zelan, egon da parteidetza prozeso bat, gente gizenak boskatu da horretareko, eta gonto, eta gero, beste urte baten, beste gauza baten txak, eta holan egin da, eta egin ba gauza. Aurten gorako hori da, no? Txirrinduen... Baipark. Auri, baipark. Eta orduen, badauz, santosune, badau aurri aukeri, hartu parte, eta zeure, botu horra bota, eta kure baduzu kampaini egin ganera lortzeko ez dein dorentzako, egize da. Errezedana, beti berrezena. Argi dau, eskolak egez, mobidu inzirena, bakendik konbenziten boskatzi, eta ondoto baten da. Holanda egin behar da. Orduan, hori be, importanti da, eukitzi jentik aukerie, participeteko. Onda kiroldegizen, partaiduteko. Eta gero esan, parteia hartzen. Bueno, urte baten tokako datxo bateri, beste urte baten tokako datxo beste bateri, eta lan, esan dune da, ezken nuka jo eba guztu. Inor, ez da ongo 100% danak ados. Eso es. Ia, ez dakigu, euneko eunbago ezen danok ados, ez etxagumun aukeri parte hartuteko. Marta, nizu ze pentsaten zu? Ni alor, nago, da nagaz. Marta dau, oyente moduen. Los hauzela, esan zu? Ez, oyente. Oyente moduen. Bitu, Martantzako albiste bape bai, dino txakurren aizialdirako gune bat aztertuta martxan jarriko dala. Hori ez da Martantzako directamente. Bueno, bai... Ja quedaba bai txakurre dako lez, bueno... Beste rankin medin jot, diroko purue,
okintze kontute, ez udeko herrizek, bai, biztanlin arabera, eta horrek laugarren gauz. Ze Bilbok, dako, 2165, itzen dagoena da, habitantik gaitxik, Osa, gote esan, dirori, kopuru hori, banandu, biztanlietan. Eta hor dau, errankine da Bilbo, Amorebieta, Etxano, Mungia, da gero Bermio. Gero Gernike, Basauri, Leioa, Portugalete, Durango, Brakota, da Balmaseda. Kontuten okin barik, gero udeko... Udien jentasko dator Bermiora, hori ez da hitze... Udien jentasko Bermiora, bai, torten da. Udien jentasko torten Bitu, Bermiora. Ez dana gertuten da, adibidez, bakizo, dana herri txiki bet, ez da ize aurre kontu dakon, bai, udien jentasko due, gitzi hau. Bueno, behar izanen arabera. Baguzen atalka, eta sakonduin guapurtzu egizau, administrazio orokorra dino 220.560 euro ingo dela bideratu udal kontratazioen klausura sozialak txertatzeko aukerak aztertuko dizelata. Alkatetxak da erungo dau 213.383,6 euro. Bezalde, Gurutxe Gorria, hemen Ditxukirratia, itxarmenak ingo dizela mantendu. Horre... Hemen guzti para... Utxuna datxua esmaten doktor, bai, bueno, etxaten dut, ez da izelan dagoen, berorite mi esaz partizone... Ze utxuna? Bai, etxaten dut faltan herri babesa, bai, etxaten dut herri babesa, ez da ipa... Herri babesa ez dako... Ez dago gitzen elaguntxarik. Bai, dinotxute hori sartzen daia udaletxeko zerbitxutako alak izan. Bale. Ekonomia eta osasun saia. Hor, 2.200.000 Pargatu, okitzen du beran izenagaz, bai, juten da zerbitxutako. Bai. Zaile ezberdin batera. Bueno, ekonomia eta osasun zailak 2.299.152,5. Horre portu zarrako hori belgaiun, hori jentik asko eskatuten zan dauena, zelan nengo dan mugatu, Zarbidi, Bueno, ez que tal. Bai, hori... Ez que hori aztertuteko, ondo aztertuteko da, sobre todo azte buru. Hori hemen due, espazio publikoen terrazak, jartzeko araudia. Lotxagarri da. Azken urtetako askundeari, erantzuna, erabilera, bermatzeko, Unescoen eguneak, hemen agertu da. Bai, hori da. Ordenantza ere egokituko dela, bereziki aldezarreko baimenak, sakon aztertuz. Lokal utxen erabilera, Marta, hemen dako zuzur esateko, lokal utxen erabilera errazteko neurriak aztertuko dizela, etxe bizitza turistikoen jarduera arautzeko urratsak, esan dago lehen Benitok. Eta gero portu zarreko hori bilgailuen Zarbidi. Haulan etor da, azpin marratute. Portu zarreko bilgailuen Zarbidea, mugatzeko aukerak, eta etxe bizitza politiketan alokabideek, etxe bizitzak euneko 50, obariak, eta OHZ, hau ez da izerdan? Bera, hau da esango da. Alokailu soziala. Eta kitzamen gure bazuin egin... De todas formas, horren buruz, esan zuena portuko sarrerina, haime pidarrea eta algoritmi bebe bai hemen. Eta hainbeste gauzein zien, hainbeste makine, aurrera hobe komentatuten. Hainbeste makine sarrerako zenbakizek kasi mintz, ez da izan pivotik altzateko. Bai, hor badagizu ez dela bakarriku dala, hor daue... Puertos. Orduen hor, Bai, horre sarrerak, puertosek iniguti zuen. Bai. Ez udaletziek. Hori beran kompetentzi da. Udaletzi gudaguna da. Zegero, monbotrutu lez dauzar, danak guztizek, ezetako bez? Bai, gudaguna da, udalak da, hori, esan dago moduen, ibilgailu hori mugatu, ordu konkretu batzuen edar, bai, klar, hori negoziatu behar da, jaurlaritzagaz, puertosegaz enbide, bai, pentsatzen dut badauzela, beti ondiz hartu mononak jaurlaritzagaz, puertosegaz, eta hori, ni pentsatzen dut jagauzek argitzuko zan dauela, ze egon diez berretan bebai, orduen, ni pentsatzen dut, ze hori esango da, gauza importantie, ze, Bermiotarrak asko zuten gara portura. Bai. Pasitan ibiltzen gara, arazonat, eta hor kotxiek sartzie, ordu konkretu batzutan, honi pentsatzen dut hor mugatu bileki da bila. Ordutegi bat, ez da ipat, omaikatan. Ordu bat atatik irutardizetara kotxerik ez. Fenomeno, zupentza, hauken, hauntzepe, kero, señalizazio mintzaguna berak puertosek,
da ikusten zu, oinezkuetako lehentasune. Lehentasune, bai. Ikusten da, imintxau bine horrek beringan, bai, klaro, gauze bat, lehentasun okitzi, da beste gauze bat, bai bilbizara lau begigaz, da imiekaz basuz gitzau. Bai, alanda. Orduen bueno, hori, ni pentsatzen dut, importante izango horreki dela, batez ere, jaigunetan da hori mugatuti edo. Da, bueno, lortzen badabie, fenomeno. Asteburutan eta domekatan... Eso es, asteburutan, jaitzetan, sobreto, eta haude bueltan... Gehiago dino. Gehiago, Eta holan, terrazatan bebazauz, umiekaz, eta, tranquile usauz. Bai. Tranquile usauz. Claro, bakozunan Porsche, Cayenne edo, eta han pasaten zara, Arro, ez da. Kotxi erosi dauen... Claro. Bueno, bitu, azte tartin pasa. Da, azte buru nitsi umieri eta txakurreri eta bestiri. Claro, eske, gana, eta orain bitu zako portu dakun zelen txikitxo hau esan. Lengo porto zaharraretik, pasabieko bazien aparkate, bueno. Hombre, zu pentsa itxo zueltzen zela etxepien zutabitara. Han, ikusten badozuie bertan, zutabe bitxartien dau motorrek amarrateko hori da bastan. Nian bizitzen nintzen, irugarren pisuen. Bai, irugarren pisuen. Aingure txikitzu edik oso, eta, bai, eta... Bitie. Motorrak, botaberak, mare bizitzen edo, botaberak etxera barruaz hartzen ziren botaberak motorrenak. Eolan da? Osea, motorra bertan, gero lehenengo kofasi izan zatibet, eta gorin zabien... Ez, orain, deporak itxe arte ez, bai, urte batzu, porto barriztu baino harina hau, hasi baino harina hau. Bai, on ziren fase desbardinen, niak horreten nahi, bai, Iru errezkadan ganera, bat, zelan dan Lucien, embarkazio gizen, eta gero, geldik, abaniko moduen, eso es. Eta gero, ez da panik itako zela zer, bederatzi urte edo, inzan lehenengo kosatize, eta gero inzan bigarren, eta gaur egunien dau, zabal. Bueno. Auri arrazu dakuna kotxikaz da, auri da nietxako. Beti atosku nostalgi kutsu eta alanda. Bermiogaz, aurrera ingo. Berrekuntza gobernu idekia eta herritarren arreta. Bueno, hemen arreta arloak, hemen ez dago asko, 181.000. Bai, webunie berreztu. Beharrezko ez da, hackerrak ez hartxiko, horrek... Bakizu hackerrak egon zila... Bai. Udaletxien web horrealdiz. Minazko izabien. Bai. Gardentasuna eta irisgarritasuna hobetzeko, parte hartze, ordenantza landuko dala, informazio, berria, bale. Langileek, oso bogan egoten dago asko, berbaitzen da, gana menduez 17 milioi, oso beharrezkuek, langilei dago kienez. Bai, ez hemen kontuen, betu, ez duren egon nintzen entzuten, egon zinenien debatien. Tertulizen. Bai, parketu. Tertulizen. Hau giponek esan dozten. Ez itxin gentil izaten debati bala. Errazoie. Gauze irura esan dozten bat hauri, ez da debati, Tertulizen. Eta, claro, dinogu, barangile... Lizentzako badiro asko. Bai, hori ziene publikuek eta bai, claro, kibiarraguna kontuen geure langileti zela. Eso es. Ez diz enpresa pribauela. Hori behata du beste bidarre. Eta esaten daskotan jode bazelako lehenengoko kapituluen zema dirodako bermeo. Eta zema dirodako Gernike bigarrenan, edo Mugizek bigarrenan. Eso es. Bigarren kapitulu da pagatzeko enpresari. Eta aretako askoz bere hor dugizau gupaino, bai nonoki behar dugu geure langile ipadiez, egon behar da, hor, hombre, gero, argioki zerbitzuetan langile guztiz gauritiez. Bai, gero dako residentziz, bai, bitu zema lagun dauzen residentziz. Ni pentsaten dut, Benito, arrauteko modoko gauzidala hori. Eta ni pentsaten dut, ni beti esan nahi partida izue, eta orokorrien, orain arte egon dizen uda guztizek, Bai. Kolore desberdintako, dana mantenidu daue, Eso es. langilego esatie publikue, eta ez enpresa pribona. Egon diez momento batzuk, kintzizena gauze batzuk, puntualak kintzizena, bai, bueno, ni pentsaten dut, mantenidu bihar dugu lola. Zeitzik, bat, enpresa padauz, langilegoek, diru gitxea bire bazten dau,
ze enpresintzako gelditzen da beste Beste, guztiz. Hori holan da. Eta gure langilek Eta kobratzen dauie dakoien itxarmena, lan itxarmenana. Eta eurek onbalek idiez biharren enpresa pribau baten udalantzako iberesiben kolikidoi askoz bera dio gitziago. Eta ni pentsatzen dut hau dela, ona, langileguentzako ona, eta errezentzako bai. Geure bihar gineti ez, udala kontrolatzen dut zuzenien, eta ni horren aldiko nahi. Bai, eta... Neskak, zepetza zuie, Inigo. Ez, juna izate. Dingo, hemen batzutan aitzetuten zuie, eska harreke langile askadako jarek itxi haue publiku da, hau besti pribau da, tamen eten eldiz dein bidez, jakitzeko zauen iritsi ze. Zelan ikusten zuie hori, maskarin berituak izan dauena. Jabonda dauzelako, ez da? Geure herritarrak diez. Eso es, aurra guzan duten du. Azkenien, batozen enpresak, ero Gerniken hainbet enpresa Pribal, bai. Manteniko daue langile gerrikuek, horrek enpresak... Euren enpresak euren langileetako je. Euren Hauri gudu, herrikuri esasumoten lanik, eta hemen bermion pentsatzen dut, euneko ez da izemat, euneko handize bermio torrezako dala. Pasaten dana da, bai, pasaten dana da, algutako, bai. Bai, asuntu da, zugitzen zunien, atatzen dozunien horrelan postuaik, edo noralta aurkeztu. Bai, Lehen ipintzen zen, bermiotarra izatearen, ez da izema punto. Bai, gaur egurin orain ezin da. Hori legik ez da bitzitzen. Orduen, edo noralda aurkeztu. Bai, zer pasaten da, jentipe gu daula, jenta asko da, beran herrizen biharregin, eta presente itzen dala gutara, eta, ni fenomeno, herritarra izatea. Orain, azaten badau plazie, kanpoko batek, baulan da, eta bere esan da bilena. Legiek horretako dauz da. Eta punto. Boltsa bat hau, hori argita garbi. Lanpoltsa bat hau, eta zanatako aukerie hor lanpoltsan parte hartuteko. Eta hori, ni pentsan dut hori dela importante. Eta gero, gentiek kobrazie itxarmenak dinona. Eta itxarmenak negoziatu egiten da langilekaz, eta hori dirue ez da bire bazten enpresa pribo baten badauz. Eta orduen, ni horren aldekua nahi. Langilegue esatie publikoa. Danok ados orduen? Bai. Nik ez beste. Martínez. Bai, dinezun guztizegaz, bai, pentsatzen ez daula kontrol askorik horretaz, bez? Kutsutezan, gente guztizetan, trabajan en ayuntamientos un chollo bitu, hau bajigas, beste bejigas, pagatezu bajien beste pagina, beste... Pentsatu ez dago kontrol askorik horretaz. Hori beste gai bata Marta. Esto pentsa, hau esango tela inoiz, Eskerrik asko Martari, atatik gaitzik nonork ametik kanpo pentsa aldauen hori. Bai, claro, bai. Bai, ia. Hombre, nire el brazo justiciero. Bai, ez. Bai, ia. Bai, ez behin, nire da. Ia. Udala dinozu, ez dau kontrolik. Ia. Bajak medikuk emoten dabe. Autono baz, berri gauzte bat dine esaten. Ez da kontrolik. Ez amosuna, ez da kontrolik. Ez que hainbeste gauzetan ez da kontrolik, bakarrik ez hori ez. Bai, zer da kontrola egotie. Ia, nipadako langile bat, eta horreri, osakidetzako medikuek, emon batxo, bajie, medikuk emontxo bajie. Orduen nik, horren kontra ezin jot ezer egin enpresa modure. Hori holan da, osea. Danok autonomo. Zer da pasaten dena? Hori ez da pasaten bakarrik alakoen. Ikusten badozu, azken datuek, estatu espainoleko absentismo laboral handizena, total, gero eta gaita ganera. Erkidego honetan dago. Eta zitzik? Hor alako asko dauz. Bat, esan dut zutena, medikuk emoten dabi bajie. Bi, zenbat eta herri aurrerako jauek, eta hori ni pentsa dut holandala, gure dugu, bestera batera ikusten dugu bizitze, bestera, eta horbe alda gertatu egotie
Bai, ongizate baten, arreza dala, igual baja bat hartu, no? Bai. Nik holan ikusten dut, Holan ikusten dut. Orain, Holanda ez dakit. Ni baji eukioten nien, neuk, personalki, esan da, medikuek mondostelakon baji. Nire inoiz ez da okurridu jutie, medikuine desatie, baji. Norberak esan. Hori ez da... Hori bakotzen gauzi eda. Bai, ezin dana lehen esan da, nigote esatie, bankerue. Adibidez, horren dana gudabe, ni udaletxako gudote egin biharra. Zeitie hori? Udaletxeko gudago egin. Hombre! Bueno, bat, ia. Hori nik beste alde batetik ikusten dut, jentie gure usan, udalan, positaula jentie biarritzen dago negaz. Udalan, edo ertzain, edo maizu... Ia, horreze, dioso nindori zer gudauzan. Ni begudote, zer gudauzan. Gure dozu langilegu esan udalekue, bihar gitzi hau egiten duzulakon. Nik ez do pentsaten. Ez dut esan gitzi hau. Alde esan igual, Marta, zauzela zeu autonomo ikuspegi txiki ikusten temi, eta autonomoek ezin txabien. Beste ikuspuntu bet. Beste alako bat. Horren erresumena da, danatako zui aukerie, oposaketatara presentateko. Zuk usan zu, sin más ni menos. Marta, zuk usan zu autonomo usan. Bakatu, dantzoko kongo da biharra horrela. Aprobaten bazen autonomo esatie. Ia. Igual, menos fácil esan gongo da. Barkatu, autonomo bazara, azte bat ez da pasaten, junbarik medikuine, ez medikuine, mutu gara. Ni hor ez dut ikusten horrelako kontrola leko publikutan. Joi, ez dut pentsago esan gotela inoiz, beretare, bai. Ez dut gure, ez enpresaria bat igauz bardin. Bai, zuk montazu enpresa bat, eta zuzaren enpresa izu. Zuk zeuretxako itzen zu bihar, zeuretxako, eta niretzako ez. Bueno. Imposte pagateko itzen dut. Baina ni pentsatzen dut, jentie gure badau, udalan biharregin, ni postenaz. Ni bai, lan inbide. Baina ni pentsatzen, ezin da esan, hartu un posto bat, da erlejatira. Funcionario guztizek ez behnoko bakarrik, Ez, ni pentsatzen hori... Guztizek ez, Marta. Geizenak, edo asko. Kompara autonomugaz. Hombre... Nik hori ez dut ikuste, bakotxatako beran biharra. Eta, ni pentsatzen dut, Bermiok udalan, jentiek lan asko egiten dago. Ni barrun egon nahi. Ni barrun egon nahi. Eta gandera egon nahi zerbitzuetan. Zerbitzuetako buruza nahi. Buro politiko, ez da iniko. Eta Bermiok udalan lana asko egiten da. Batez ere... Lan egibide, no? Claro. Batez ere kaleko biharra, eta bai, biharra asko egiten da. Zer esaten da, cuando el río suena agua lleva? Hemen, cuando el río suena algo, gente asko, gauz asko esaten dau, esetu barik. Neure amari deitzuteko tordaz. Zaitzi gutxi. Amatxu, nire ama intzauelako ni esemen, eta haulako funtzionaize bat, intzauena, el pillo bat, eta esaten nire, ama, nire funtzionaizuek, imagina, amala urte, eta nuen, ama, entzutote kaletik, funtzionaizuek ez da beraitzen lanik, eta zeusarales, eta, mongo zatoko tensaplasteko. Hor daue, teoria asko eta novela asko, matematiki idatzi dauna. Leko guztizetan... Komplejo, ez zure kasuen, Marta? Bihar guztizetan. Dauz, alperrak eta langile. Sartunde, autonomoek. Bai. Danetariko autonomei, bai. Autonomen hartun be, bai. Autonomutan zer, danatiz... Danak ez. Zerizu hau ez gutxut esan, Marta, gudot esan dauzela, gudau esan, dauzenak, beran lanak, ez hau hartuten dauena zerizo, da beste batzuk ez. Martan aldera apurtxu editzeko neuk, esango zanote, ez zui pentsaten, eskanien, esaten dabie, enpresa batzutako jefiek edo departamentukoek aldiz esan zorrotxak,
beste momento baten, adibidez, udaletxe baten, edo funizionezio batek esaten da, igual jeferik ez da kola, eta autonomun kasun be, dinoie, jefie zeusarala. Orduen, horrek kasuistik edanak hartunde kontuten, ez pentsaten jefie edo nonor giture horren, nonork zeuri inbitsuna anime, imposatu eta legiek imini horretan dauela kontrona desogrekatute. Hortik alda zuen, Marte igual apurtxu bete temie. Autonomek ez badu gitzen biharra, ez dugu koraten, Nik, Hore, Marta, autonoma dakola urtebi bajan, da horre gauzak, non? Ez dago, ezin da. Eske, holan da gauzi. Kotizazio igual... Nik ulertzen dut, baldintzak ez dizela bardin. Claro, ez Ez que da, hori da txarrena. Bai imitzie duden imitzie, langile gudala, ez da izer, ez dakola kontrolitan, ni honai oso posik nire langilek ez udalan. Bai oso posik. Ni pentsaten dut. Bai, gauste batetako ez ikusi bestia. Ni honai, beitu honai. Bai, ez da hitzen. Tranquil, Marta, autonomuek amen imingo gaize, egun bete diketeko autonomuek. Bakarrik. Marta, zerbitzuetan, zer suposatzen da horrek, kaleko biharginek, bai obratan, bai sastar batzie, gauien itzen da bihar kontenedora, bueno, posik, bai posik. Eonai, residentzi zen. Bitu, zelako biharra, residentzikue, eta, hane jentiek, bai, biharritzen zan dau, bai bihar, Arekaz nagusizekaz, goizerik, are danagarritzen, osea, Da bera biharra. Bai ganera gente oso gozue... Ba, hori bai janera zitiki da, Gero ezitxe sartun danak pakete baten. Ezin da sartun da, Kulturako gentigaz, honai kulturan bebai, jode. Marabila. Haulan dino. Kulturako neu baltxut izan, jode, itzen da urteo zuen, eta gero andara maize baino... Iru iarin hau, hor dauz, itxota. Ba, nik ez dut izan ez, Eskauzure kontra. Defensora ultrantza horrena zen neukezetu dut. Orain, ze problematika dauzen autonomuka, beulertzen dut. Bai ezin dugune da... Ezin ze parekatu, Ezin ze parekatu, bai ezin txarrena. dugune da besan, hori da txarrena. que estos se están tocando la no sé qué. Esteik. Bueno, desoreka... Hor, mesedez... Marta, nik ulertu detxat Martari, orain gutan, nik ulertu detxat, neuke otamar urte zen nahi, autonomue. Otamar urteko boltie, zergitxea horrezako da. Eta, Martak izan dago modu lehen, nik... Gatzadala, bai. Ez dut falta lanien, ez badan derrigorrezko zeus, derrigorrezko, egun gara guatepez. Gaizori bezun zara, ez da? Gaizori bezun zara. Baten baino gizau. Hauntxek ez atoz gaizorik hauna. Ba, baldintzak, da orduen. Portuen bizitzizan nahien, portuen, aldezarrien, da ez dukitzan aztezorik, laugarren pisuen. Hauri da osasune. Lanera zuteko, sinestuko zu, honek eskilara bakatutu zaroten, haulan, banabanan, garriko minez, baie, fusil hartun da biharren frentera zun bihar. Bai, zer ipida eta burrukatu beran... Bai, Benito, eta gero baldintzako batzako. Marta tinon kasu igual, bebai guzago zagoen esan, erotxatu lertu neuk, langile normal batek, autonomo baino, erreza bartungo dauela, baji. Erreza. Hor be, ulertu ditxate, Bai, horrek ez da gure esan... Txarta hartun da. Eso es, bai. Ez da gure esan. Sin duda alguna, bai, eso es. Enau esaten hori, Bai, gutzen, Martak izan da bueno arire, Ez hue pentsaten... Arpiazko da gula, bai. Burora etorri da, zantxe, behinola entzun duten saldi bat. Ez hue pentsaten da gauzela, behinola etorkineri buruz onginen, da jentik itzen da guatxutan, kanpokun alde. Bai, ez hue pentsaten pasaten dela hemen bardin. Ez gauz, kanpokun alde dalakon Marrokize edo Sahara edo Torkine dalakon. Da, pobrin alde. Pobriek, onino pobri hauek dizenan alde. Eta hemen be, ez bitzaten pasaten da antzerako zeuzer. Kondizio normala dakonak, txarra hauek dakonak, haren alde. Berak ez dakolakon bardinek, haulako gauzetxu ez pentsaten pasaten dela.
eskubideek, langileek... Dinona benito, no? Bakotxak borruka. Bakotxakin behar dauna da, beran egoerie, obatzuteko, orduan, badako problemie mutuagaz erostiz, orduan, inbiko dana da, zuen aldetik zeuek, ados jarri, zenipesto topaten ondo, persona bat badau. Ez badau kontesinutan, behar egiteko, guen aldetik, da zuek, claro, zelan. lagundu guri, Osea, gero greba borroka dagoen gaur dano. Hau jubileta daua, Marta. Ja, bai. Edonor lagunduteko. Zau igual beste banda baten dago, igual. Nik ez dut ikusten hori, pertsonalki ez dut berrari, bale? Bai, ez da holan. Bai, orduan, bai, enokin bidau burrukak izen. Arazo dakonak. Eta zu pasau, zu pentsatzen baduzu. Da lagundu bestiek ezela. Bai, ez, bai... Danok tartien inbidiz gauzek, ez kamino me toca el culo. Ez, bai, lelau. Bai, hori gizartia lan dago. Txarto dagoenak. Bakotxa berana baino ez dugu ikusten. Hori lan esan da. Ia, bai, lelau. Azaldu beharko deustazu, ze baldintzatan zeusen, zelan zeusen ikulertzeko. Ez da? Orduan, ipentsaten dut, esan dozun gauzekaz, ba ez dala logiku, persona bat padau, geixorik, biharren negoti, orduan, horrekoki beharko dauna, kobertura X, eta horre personik etxin gelditzu beharko da, eta txarretu beharko dau, kobratzen eraren baten. Bai, ez da holan. Bueno, orduan hori aldatu beharko da. Bai, dano, tartien, zuek, zelan ezin zuek. dugune da egin, teoriz pentsatzen dozunak ondo dauzenak etaren kontra. Hauri da, nik txartoto bat pentsatu dutala lan atake bat, osea, defensa bat eitzeko. Bueno, venga, tranquil. Esto niri bat dinto ze bakotxa zeitzen da, hori del espíritu cada uno. Ja, tranquil. Bai, nik generalki, bai, argi geratu bidena da, danak dakoiela aukerie, Pellikan itxeko, ez, oposaketa batera presentateko eta udalin itxeko. Gadana, dako, ye posibilidad de autónoma, esatie. Zede, beste egun baten ingu. Jubilauek, autonomuek eta haulako ruaslin batelez presinkatz, eta zungo gara txatraka. Zelan separaten dozkuiek eurek izarti idua. Bai, haulan da. Momento politzen zan da, Baikortasunega sokatu behar da. Baikortasunegaz, ez? Ni penaz nago orduen, joder, danan kontra. Ba, arrebesetara, ni ez nago kontra, ojalá. Tranquil, Marta, ingo zu, jubilauen kontra beste baten ingo. No ba, zer, jubilauen kontra? Claro, ze honek, ja, ez da, udaletxin da, honek jubileta da. Honek gauzek, aberestasunero, gauze horrek itxen dau, ez badago, ez da bai dairik, ez da, gano konbalek egaria dos. Ez que buelti, emon gauzeri. Ziuana. Hori bai esangot, gauzetxu eta esangot zu, Marta, zeueture baino ni hau, Benitok, jubilauek, esan dau, berak aliko zaman dauen, beran jubilauen horretik, apurtxuek entu beste batxuri hobetuteko, esan dau, ingo esan dau. Nik hori argi dago, desantzu zeitzik. Damos fe de ello. Ze persona batek kobratzen badau, alako, estino topiez, ondotik. Bai, bueno, ondo. Eta lehen dukarana komentaten. Eta gitzien kobratzen daunak, igoeri bada, danantzako, igoera bardine, goikue beti, diferentzize gehitzu egingo da. Eta hor, dale solidaizue, hori sistemi jubilazio, borduen orto papeliki dezazimaren bat, ez egoteko hain distantzean dizedo, da ni presnau, zu, zeitzi, gizien kobratzen da binak, bagitxeu kobra, eta bestiek bagizau, eta holan gitzitsuten jungo da hori aldie. Eso es. Nik hori argi ikusten da. Hemen bebai apunteko eta pribaue eta publikue. Osea, hemen, da igual, ez daki euskeres, bai, gure bazioen inbite Ayuso egun baten, ba, berak... Bai, mesedez. Ba, ni beti ingo publikuen alde. Ahí está, venga, publikoe eta pribaue. Nire bai, adi, pentsaten bada, ni bai publikan aldez nago, bai, kontrolata. Bai, klases... Gauzak ondo intzen. Ia. Udalan, ente publikoen, kontrola zauze. Ba, hombre, claro. Aldatuko gu, mesedez. Ia, claro dauzena. Claro dauzena kontrolak. Pasaden dana da, zutinosuna, Marta, bajin horren buruz hartu zarazko. Claro dauzela kontrolak. Claro, Benito esan moduen, bajak,
udaletxik ez dago kontrolaten. Baji kontrolaten dago, seguridad sozialak, ero medikuek. Adibidez. Bai, dinotenin kontrolata orokorrien. Bai, bitu neuk imingo txute... Lanatan, zelan dauzen egiten, zer... Adibide bat, zuzau udalien biharrien, da baji hartuten zu. Eta dingo zu, bueno, baji gaznau, txartonau dal, eta zuez, eta topaten txuian BBK Live Festivalan, 3 metroko saltuko moten. Hori etxera? Ba, argita Esara garbi. eskapa. Argita garbi. Horrelako gusi telebistan emon dabi baten baino Esara gizau. eskapa. Bueno, esan zaubien telebizioen, Bai, Malagako udaletxien, zelan nintzauila ordenantza bat, ba hori, horrek, detektibik jartzeko bajan dauen... Eta espauzu gure kontrolik, alzarazun Alicanteko udaletxera, netxetxu bete mongo txuieta. Bai, eske hori plano askotara alda eruen, Be bai, adibidez, laguntzinotan. Adibidez, estu akabako- ikusko zuertek eran. Artiz Horrekontu- diskurrizti. Estu akabako aurreko tukaz. Bai, ze laguntzine, ez du lertuten Marta, zer guzti. Ayuda por lertuten- madre soltera. No kontraten da hori. Adibidez, Bai, Hombre, ba, ama... Zer. Bai, Marta, hori ja, beste bide batetik zuez. Gauzi berbaitzen orain. Danan moduen, Ia, bai, kontrolata honen, bileki dauie. madre soltera. Adibidez, Bai. adibidez. Bueno, bai, Tendrás que dar fe de ello. Ia, nor da madre soltera. Zer da diferentzize, Bai, zein da diferentzize. Ia, bai, nor da madre soltera. Adibidez, hainbeste Aurra bikote numa. dau. Ba, hori da. Bakarrik, zer da desberdintasuna, ez dakozuna firmeta? Hori da? Esateko madre soltera? Bai, bizitze berdine, zure bikotigaz, bla, bla, bla. Adibidez madre soltera, Behar dena, bebe lagundu bide, por supuesto. Hori da. Ez dakit, no kontraten da RGI, HPQ, ez que zer da hori, tio? Osa, kuso lan, ez que no kor ez dakitzen beste. Hori Ez, topadot, hori. Ni dakit, Hori zu dakizu, topadot, beste hori dakio. topadot. Ze nor da kontrola, nor da kobraten da, nor ez. Marta, neuk esako txut, ze hori da injoten etxeko lan bakarra. Juntzarien nien, RGI dalata. Inspekzioek, zei betekuek bankuen, espasaran bizi bakarrik, así es, aspaldi dauz. Ez, bai, orain gehiago kontrola gehiago, orain bakizu zer kontrolaten dauen be bai, erosketak etxen zuzenak, dako jala limite bat erosketak etxeko be bai. Eta errezibuk eta Ni pillo presentatu bat kontrol topadotaz. Eta ondo dauz horrek gauzek. RGI nazu. Hombre, kontrolaruteko. Bai, kontrolatu behar da, dana. Bai, eso. Bai. Ez bakarrik erregikuek. Dana, kontrari, dana. Da bebai topado nortzuk hartzin da bien, eta gehienak, 10, etorkineri buruzin izan du nau, eta, bueno, RGI, eta laguntxe gehienak, RGI gatz etorkin bateko kitxi, badingo txuti, gatz, oso gatz, baldintza gaitxik, hemen bizi bizan dauen, beran etxie, eta gauze asko, eta gehienak 10, esan dute moduen, idurren alkatetxaretan, agertu zan moduen kalzeroladak, eta gehien zauen publikoki laguntzan txostenak bermion, da esan zien, bermiokuek. Euneko beratxitik amazira esan zien bakarrik, romanuek eta bai hori, egituek. hola, doi fe. Zegoen zinen. Hori Holanda. Ez da zer nortzuk kobratzen den RGI, bermietzarra gizera. Bai. Eskoiko muturreko Bai. Eta Nik ez dut esan hori, Eta fenomeno zeitzik ez. Da zitzi bai. Da zitzik, zer emoten zu al cambio. Ezin da esan, lagundu bide jentiri, por supuesto. Bai lagundu... RGI esker, gizarte honek ez dago egin krak bat. Hori egize da, Euskal Herri zen horreri esker. Ia, argi uki behar dugu, danak ez dauzela kobraten ez da izema diro enpresatan, eta da gentie, soldata eskazak altzagola, daula jente asko, pensionistepe oso gitxi kobratzen da, batez ere, andrak, geldi txudizenak alargun, eta hainbat laguna, orduen, hortik, berak kobratzen dagunatik, kobra behar denara, hori zatize dau gentie, bermion, 25 euro kobratzen daguna RGI. Hauri de kantidadi heltzeko, eta beste batzuk asko behar gizau. Da gero, mentalize behar gara. Da hori, ni pentsatzen hori dela, egin behar dugun ariketa bat. Ja, gizartean, danak ez da biokin, edo ez da biokin, orokorrien, danok, oportunidade berdinek.
eta bizitza jentinak 10 de todos los colores y de todo. Da orduen, dau gentiek, arazo asko kidabinak, eta gelditzu dizenak albo baten. Orduen, gure impuestuek horretarako balizu behar bai. Egongo da 0,1 izema populazio, bai horrek personak ezin dugu zitzi, kalien, ezin dugu zitzi, dosekiltzen, ezin dugu. Holan da. Ados nabarregaz, bai, zema gente da holan. Eta gizartiek egin behar dugu. Zoritxarrez betxaten una baino. Geure impuestukaz horreri eskuba bota. Eta holan da. Bai, kontrola, claro, ni nahi super solidaria, Eta kontrolak dauz. Estauz enbeste. Egon diez, eta danotakigu, agertu dizena, bat topada hoie, bat txantxuluk egin, dazte zer korazen. Bai, beti horbe egongo da, 0,1, ez dut esamos, lapur batzuk izenak. Da, burora tordaz gauze bat, eta ez da aldazan, dingonik. Ez dakigulez, nor kobraten dauen, da norrez, da nori hartuten txoien, da nori ez, ez kadalez FMI ez, hori fondo monetario da. Naztan nahi hemen bestigaz, FBI edo... CNI, ez kadalez CNI, eta bizi gara ez jangintasun baten, eskuzel eskarte batel, kamiseta baten, RGI, euneko ez dakizen bat, ez dakigulez, horre itzen diez sortu, suspikaziaz. Segiku aurrekontukaz, beste baten, eta gaur txapadi mongo txagu, era politzien, geure aritzatxuko... Benito bota zauen, hemen esan dut, albisti esan dut, kaleti esan dut, txopa, Benito, zerako armadau ba? Haulan esan dut. Armadau, ondo, ze julen iminzan emeretzi, lela usitala amasei, eta hemen daku, listie bota dauena, Amaia. Amaia uste dodala galban, eta bera dau lehen, eta listo. 26 berbagaz, eta eringo dau berak kostakoko geure atunen toaie, boltxie eta kamisetie. Txorizonak. Aurdu ez, bai. 26. 26. Popie mandaz gora, edo gaurko bermiotar... ez, atxoko izan zen, bueno. Aurdu ez. Auspo. Si baina harin jau, bai, batxu, auspo. Bueno, auspo edo, aspo handi asko txiz. Ni beti dinot, zure txintzen zelan esaten da, tarterie edo terterie, nirien egaz. Nirien terterie, bai. Asi baina harin jau. Ez da izen ofizialik. Hau dana, bakotxak, Benitok esan dago moduen, izena duez gehitxuten, geure bermiolez, 2026 gauz. Orduen igual urten gau izen barrizek. Ez guez hori baiestaten, balideten edo. Guez bakarrik, kuriosidades betuten, geure aritzatxuko leko eta izenari. Aspo hondi, edo auspo hondi, mintzabuelez. Auspo txiki, bi, Hawaii. Hawaii dano dakigun hori, ezta? Tortuga, bebai. Atxan nagusize, kantinie, aldatxa, aretxie. Peñagila. Aurrera komentan egunik, Peñagila. Segura, hemen gelditzuko gara momentuz. Ze, hemen esan zauen, hau kuriosa ez da, Amaia, zeuren txako du kamiseti hauntxe dingotxut. Kamisetito ahi eta boltxie. Bai, hemen geratuko gara putxo eta aztertuten. Peñagila. Txan, esparkatu, ez dakot efektorik eta... Txan. Peñagila, aritzatxun dau, ez dau, tonpoien badakitz dauela. Aritzatxutik beste alderantz dau. Hori dau, madari... Utsurrize baino apurtxu beta erantzau. Iturrize, ikastolan atzeko iturrize, handi sartunde. Handi. Da gandera da... Bai, hori peña da egila. Hori... Peña de oro. Estriborrera hau. Zutillo zuna da... Estriborrera. Estriborrera, itxaron, Bermiotarra gara bai. Estribor eskerra da, edo... Estribor es derecha. Vale, eskoie. Derecha. Osea, estribor muturrekuek diez, box eta rebaia. Hau da. Amen ez daku, Peñagila. Ai, parkatu.
Ez dago eta punteta. Ez da, hau ez da Peñagila, hau puntie. Ez. Ia. Igual, danik esan dut, belandoaldi bakotzak, dako zela, beran izen barrizik, eta bareta danak onartu erdiz, dik horreztako. Bai, horrezta diskusin. Bai, ez da itxor badau errekuntzie dinogunean madarin bekomandan edo horregaz. Bai, bueno, alan da guztibe. Bai, barora, bai. Horra parkatu, horra Miami da, plaizie, Miami. Hortik gure... Miami, hamen daku Miami, bai, Miami, bai, ez da guaritzatzun Miami, bez? Ni beti entzun dut Miami, ni beti entzun dut, Inguruen. Ni beti entzun dut Miami, osea, aritzatzuko hori, bai, beti entzun dut. Aparte dau. Aparte txua da. Eskain exotiku da, esatie guk aritzatxun Miamiren nuen. Miami. Aurritziku, Peñagila, embarkaderue, komentadu bai. Embarkaderue, bainerie, bai. Bainerie, kasuelie, bai. Are kasuelako gentie, handuena, beran... Panama. Horrekaz, itxaran, ez aurreratu ba. Ez, parkatu. Kasueli, mitzen dizenak sortxi hor dut erdi... Eguzkitzen. Kremi eta ez da urekututen. Ez da. Baltxitxute dizenak eta arruge eta... Agenti zer, saltxitxelez, hori genti zer. Ez da ki ure dauela nitxetxurela. Bueno, horre peukera di, etxo. Da ganera, arrizek itzen dabian, hori, sarten batelez, o kasuela batelez, berotu, Beropi, ez du ez uretara inoiz beztxo. Bete-betien, goixer dizen bak izulan moten dagoenan. Bete-betien moten dagoenan, goixer dizen udien. Kasuelako gentiri ba, hemen trofeo bat, ja. Panama, bueno, Panama... Bai. Panama benon dau ba. Habitu, hemen, eskau, hemen daku krokiz batelez. Panama, hemen, bota... Panama, horrek ez... Kaino berak botan dizen lekuen. Txapak edo zelan hori, plantxie bai, Panama. Igual esango da plantxe komandie. Ez, bitu, plantxie fija hemen dau. Ez. Plantxie beti ditutxa guatxeko mandan, Ez, hori da Panama. Guretxako, bai? Ez que, claro, así gara les ja izenak, hogeta zei izen gazelan ez duz naztako ba. Bai. Hemen da, kaine beri botan da bien lekue. Lekue, bai. Hemen nintzoie Panama. Panama, txoba, Panama. Bai. Vale. Aclarata. Inventa ez da gure gozan amaia. Bai, karpie. Karpie. Eskie. Kampie zango da, kampie. Zerkorik ez dut ikusi, momentuz. Kampie da. Kampie da, bai. Hemen azten gara... Eskilara? Magikuek. Azpoan dire, sartxiko... Artzan frontoie. Artzan formidako jen eskilara. Bai. Ez que igual hau miek imengo zan da bien. Ama, eskiara magikotara. Bueno. Karkabie. Karkabie, bai. Txisepozue, trampolinek, piztinie, lago. Lago. Bitu non dinon hemen. Ia lago non El lago. Bai. Pelikulies, El lago azul. Nik esaten eban Carmelita da, horra albuen dau. Ameko atxatan, ez da? Bai. Vale. Carmelita da. Auri, borobildu duzune? Bai, hemen... Ez, onau. El lago de los cisnes. Auri, sartzen zan. Vale. Ameko edo, hola. Bai, gure... Bueno, lago, hemen... Maribelien itzen da, holako pozo handi batelez. Irteri dako, itxosora, bai itzen da El lago azul. Nik uste bebai, intimidade apurbete alzulezoekin, ara juten da genti El lago azul, ez da itxe. Bueno, negu do pentsa. Plantxie, bai. Erlojue, errekatxue, goitxi datorna, hombre, errekak beti datozenien ja, auri, akabata. Bai, gabioti. Bai, errekatxue, eta menen azten gara ja, gaviota. Bai, zango da, bai. Gaviota. Gaviota, ideari pez. Ba, auri de ba, da horra errekaz izen ez dako zu... Ez, hau da, hau desaktualizeta dau. Amara da, usar. Eta hori aurrera baten komentaken du. Karkabina, da nego izan duten sarreri da. Plaizera, aurritzen dugu kuger. Bai, bitu hemen karkabina ondinion. Karkabi edino hemen Hawaiian albuen. Horretako sarreri dako barro arte horrek. Bai. Barro arte gehiago, hor guztien dara baino gehiago. Bai. Eta hori plaizie, horreri plaizie limitxagun geukizena karkabie.
geure gaztetan. Bueno, ja, hori Geurea maketa. Inigo esan zeuke, Benitok eta gero, ja, norkimintxon izena ez. Ja. Horren patentik eutaku. Derechos de autor da. Amen, Hori patenti derechos de autor. Bueno, vale, se puede ingozun. Gente askok, Amen da. Gente askok. Bueno, gaviota, aklarateko gauz, agertuten da. Eta gero, azkana, M. Trampolinen ganien, suposatzen doni, dala, ametik edo, trampolinen ganien, bedarrak M antxeko itzen dau, eta gitxi batzuk saltaten dauien bertatik. No? MMA ez, edo hori. M. Ba, bueno. Da zemat diez danetara? 26 amen. 26. Ba, nik besti Carmelita da. Nire 27. Bai. Ai, jo, ba, fenomeno ez da. Bai. Baitu zelako joku mon dauen Bai, da, benetan. Instagrametik eta a ver, holan, jokora sartun danak idazten Amaia, bai, ondizen konbertsazioek eta bota duzen, genti bota duen mezuek, alakuek esan diez, asko eta asko. Ikusten da aritzatzu sale asko dauela. Ondo, ba, benetan posten nahi, Bai, dauen joku alakuek. Amaia... Da orduan Amaiari zorizon? Bai. Amaia, zabizonak atzala bat eman batxago Amaiari. Zabizonak Amaia irabazizu... Eta ia, Amatxarri zen hauri. Ba, zo zer pentsabe ikur. Ja, Benito, que makini mitxi dako la osta Mitxi dako la pentsaten. Vale, ondo. Pero oye, geupe bai, pentsabe bai, bueno. Bai, orain ia norki mintzauen noiz eta ze urtetan izenan... Ekarri mi dau, hemen justifikantie del FMI edo FMI edo nongu da. Bueno, baingu, segiko aurrera beste gai batzukaz, eskerrik asko dan hori tortik gaitxik, Marta, Inigo, Benito eta Ainara gindu gauz, gaur. Ingu, ze gaizek bebaiz sortu diez, autonomuek, publikue versus pribaue, eta... Autonomuna inju aurrera, pero bueno, atalei beste joko gizaue, bai, Bueno, danan moduen. joku edo behintzet, jentik azkanin empatia purre badakon bebai, autonomus jositxe gauz. Estetxe esango badoten ondo, bai, ze iritsi edako zuen zeuek, ero zeuk. Igual, Nik ez dakote iritxiri momentuz. pregunte, gentiri, ia, ze guztoko... Bitu, guzu egin kuine. Nik orain momentuen, maz... Ez, danok izil eta gure basun esan, txukin zeu zer dako zu... Egunero esaten dute, Ez dut esaten esateko. Ez dino proposatuteko Proposamenak. Zetaz egin berba. Bermiotarra zara, euskaldune zara, rekupeta zauz. Bai, esan zer guzun entzun. Guzu itxukin, geure... Esan zer guzun entzun Jakin txue. Ez da zurelakorik. Jakintxuek zeuen gaize, txeku edo kanpokue, aztertutie, auslartutie, berbaitxie, itxuki irratia, da nona da. Bitu zelako kanta politxe, eta euskaldune... Obia usilik esan, huitxe. Dana alda ausnartu, dana alda euskeratu, dana alda euskaldundu, eta hori baino bi hau, bermiotu. Bermiotu. Bai, bermiotu hauntzekin, bermiotartu, egize. Eskerrik asko maizu. Bitu, honek askanti galtzungo gara. Eskerrik asko dan hori, ondo segi. Zeuri. Bueno, ondo bide.
baiestako mugerik eta zugeratuko zarametik loietan ta vaporatan egongo gara uhinetan beti eztabaidek sortuz batera Bermiotarrez eurera erabilitze Postasunez aretuteko helburuegaz Uine galduten basun ehunda zazpi.0 Ta orduen gozatu Itzuk irratile da Zeuretzako hobiena Sintonizekero da Napolis haue da Bilotze maite zaizu Zeupe bai maite dozu Ez egin bane garrika ingu barre alkarri Itzu